Kaixo, Laiene naiz, Usansolokoa. Usansolon bizi naiz eta umore ona futbol taldeko jokalaria naiz. Nor da iretzate ekipurik ontesentien hemen? Benito, zein izingo, gainera Usansolokak izinde umore ona besterik ez da? Zer esango dugu? Zedakit, umorionari zerbait, ez? Umoriona, Usansolon daukagun altxor zoragarri bat da. Umorionako kantak dioen bezala, 3 hitzek definitzen dute zer den umoriona. Indarra, sasoia eta zoriona. Oso garrantzitsua dira umorionaren balioak. Hori jaiotzez da. Bihotza ikutzen du. Jaiotzez eta bihotza ikutzen badau, gure taldea umore ona da. Nire senarra Alberto, lehenengo lehendakaria sana, baukieban amets bat. Usansolon urtetea ekipo bat federatua. Txiki-txikitatik joan izan gara taldea animatzera. Eta barne-barnean daukagun zerbait polita da. Joatenaz umoriona ikusten, beti aldotenean joatenaz. Naite jobatxo jolastu ez, da jobatxo jolastuzkero, seguru hau. Ez Barça, ez da Madrid. Nik umore ona. Umore ona. Claro. Hoxe da, onena. Da geho, ez dau. Haben ez da bestari. Aspaldi, umorionan, neska talde bat egon zan. Orain momentuz neska asko daukaguz umorionan. Horregaitik gu oso harro gaude Usansolon. Da bueno, euren posagaz, euren ilusioagaz, umoriona nire bihotzean dau. Txakurretani umorionako. Ikusten? Gora umore txapeldun! Aurrera umoriona! Gora umore ona txapeldun! Aupa umoreona! Niz zelaia irekitzen dut. Usansolotar askok defendatu dituzte 1991 urtetik aurrera umorionaren koloreak. Gaur egun, Bizkaiko futbol taldeen artean erreferente handia gara. Usansolotar hauek, gazte-gazte hasiera kirolean. Talde lanean, balioak ikasten eta lantzen, gorputza garatzen, eta bide batez, lagunak egiten. Horrek, hasieratik umorionarekiko harremana sortzen du. Gurasoak, familia eta lagunak taldearekin osoki implikatuz. Orain Benjamin mailan jolasten duen nire umore onako lagunekin. Amets eder bat daukagu, taldearekin lehenengo mailan jokatzea. Baina lehenengo mailan jokatu ahal izateko dirutza behar dela entzun dugu. Eta diru hori lortzeko gauza bat bururatu zaigu entrenamenduan. Baloia lapurtu eta talde baloia sinatzea. Gabonetan baloiaren zozketa egiteko. Gu prest gaude, orain pilota zuretzata lagundu eta zozketan parte hartu.